Bueno, Josu, zelako ondo, hemen gauz Euskaldunan bizot. 14 urteia musika munduan. Bai, 14. 14, 2006an lehenengo diska atera zenduan. Hori izen zen. Espanazazte Karramarroren iria. Bai. Bueno, izen zen gazti nintzen. Oin, bai ez nik bai, baina ez dakit horren gaztena izen ja. Baina bai. Hombre, gaztia zara, ikusi baino jatzen dira. Alan pentsabiko gu, baina. Eta, bueno, asuntu izen zen, banekizela aspalditik nekozela abesti batzuk eitzeko eta grabateko. Eta oso grabaketa berez izan zen, porque grabatu neban Lizkano anaiekin diela tipo rock progresiboa ateiten daben anai batzuk Burgosekoak. Ezagutu nebazan, bai, oso gaza kurioso izan. Bai, ez, rock progresiboa. Bai, da ezagutu nebazan musika komposizio tailer baten. Eta elkarrekin berbetan hasi ginen, eta esaten, jo, zuteko zuzen abesti horrek graba bihar dozu, eta joan nintzen gitarra hotza eta laguntza pixka bat, baina banda barik ez barik, eta hola ningen duen. Eta, bueno, hortik jende hasiztan, orduko maketak edo erosten eta esaten kontzertuko emoteko eta ez dakiz eta gaur arte. Hola nasi zinean. Hola nasi nintzen, bai. Etorren asentzuten kotxian atorrela, lehengo diskoka abesti horrek, eta azkenengoa 2018an atera zenduan, ez? Eta diferentzia dago, ez? Bai, bai. Aldia dago. Bai, hasierako hori oso amateurra izan zen. Azken izan zen, jakin barik, gazte, eta, bueno, nik eukidotek izan betidanik formazio bat musika munduan, baina ez dakizu gauzak itzen. Eta beti egonaz autogestioan, gauzak nire kabuz, eta, bueno, bero beste lantalde batzutan, baina holan itzen. Eta egia esateko, gaur egun ez dut lehengo diskoko abesti batzu, esaten dut, jo, hau grabau beharko genduke barriro beste modu baten, baina, bueno, abestia bintzat, nire ikuspegitik ezberdina baldin badira eta badukote puntu bat politxe eta hori, nahiz eta kriston produkzioa ez euki, jendean gan heltzen dira. Lehenengo abesti pixkate ezaguna izan zen zuretzat abestia, hasi zela bolo-bolo, hor jendearen gana heltzen, eta gaur egun bebai, jende asko ez da, hori da, gehien guztat jaten abestia, eta egia da oso grabaketa pobrea eta txikia deukela, baina, bueno, bere bidea indau. Abesti ederra da, nahiz eta grabaketa. Evoluzio bat ikusten da, azkenean lehenengo diskotik, eta igual azkanabe lasaiagoa da, hasi gerakoekin. Bai, lehengo gara jaietan sartzen genituen diskotan pizkate distorsio pizka bat, gitarra elektrikoak eta hori jadana geratu da beste zera baten. Gaur egun nire musika arimarekin, edo ez da izena esan, baina nire izaerarekin badatorra musika itzen dut, eta egia da, gero bebai, badaukotela laguntza potente bat, edo partaidetza potente bat diskoetan, dela nire Alberdi kompositoria, neugaz batera egiten dagoela lan askotan, lantalde guztian, baina gero bebai dago Mikel Núñez pianistia, eta esango neuke, hiruren artean egiten dugula abestien bizkarrezurra, edo pizkate naizta nik egin letra eta hasierako abestia, gero eurekaz osatu, eta gero lantalde guztia batu itzen da. Orduen azkenin jazta pertsona bat bultzatzen duena, sino que lantalde bat osoa dago. Dano batera, hor banda bat badaukazu, eh? Hori da, bai, bandari akorde txikiak izena jarri dotzegu, baina, bueno, pizkat egiten dugune da jantzi abestiak, eta batez be zuzenekoa, bai, zuzenekoa jendeak esaten dago, jo, ja ez da kantautore bat, sino que banda bada, ikuskizun handiago bat, eta nik igarten dut jendea oso gustora datorrela kontzertutara eta beste modu baten ikusten duela. Gustora kontzertuetara, baina zu jaun pizkat itxita daukazu azkenengo diskoa 2018an atera zenduan, baukazu asmorik abesti edo disko barri bat atarateko edo berriz kontzertuekin hasteko? Bitxu, asuntu izan zen, momentu bat heldu zala nun nintzen heltzen gauza guztietara. Azkenien, bakizgu zelako dan gaur egungo Euskal Herriko musika eta orokorrean panorama kulturala, eta ez da gauza bat aldozula hortik bizi, espada fenomeno oso berezia, ez? Eta nire kasuen, nik nire biharra aparte, eta gero musika, ni jendeak esaten dago joi bat da, niretzat musika ez da joi bat, niretzat musika da nire pasioa, eta ni hori aurrera ateratzen dut, eta niretzat da bizitzaren partia handi bat, baina azkenean Tetris bada, eta egin bidezu familiarako denbora bat, lanerako beste denbora bat, musikarako beste denbora bat, eta azkenean esan eban, bueno, oin atxeden bat hartu bidot, eta gero alaba txiki baduko du bai, beste bat bidean, da, hoize ez, tarduen egin nebana izan zen, esan, bueno, hemen kontzertu batzuk agurra esateko diskoari, ez proiektuari, sino diskoari, eta gero atxeden hartuko dut. Eta egonaz
ia urte bete kontzertuak emon barik, da egia esan... Monorik... Bai, oso arraroa izan da, baina beharne ban, alde batetik. Baina arraro izan da, sentsazioa, porque azkenean, faltan botaten eban, neurri baten. Baina beste alde batetik bai, eskertu indot, patxadas egoteko, beste modu baten egoteko, eta zeure galderari erantzunez, bai, bueltoko naz, noiz ez dakit. Ondo. Baina bai, badekote abesti barrizek. Bai, ja badaukozuz batzuk idatzita eta komposatu. Bai, esango nuke, disko barriko abesti danak inda dekotezela. Bai, Beste goza bada, grabaketa prozesua, produzio prozesu hori egin bari dao. Badakit nola egingo duten eta hori, baina momentuz, inkluso esango nuke, inkluso bideoklipak erdi pentsatuta dekodazela, eta... Dana daukuzu? Baina biot denbora egiteko. Claro, denboria falta. Egunak igual 48 ordu urkizkero, baina oraingoz ez daukoz. Eta gero beste alde batetik bai, beste gauza bat dela alaba txikiagaz ensaiatze dutela. Hau da, beragaz igual egoteren naz olgetan eta nik gitarra joten eta bera kantaten neugaz eta badakit. Bitu, abesti hau gustaten baiako umiari esaten da, nik urretzen dut hau besti hau potentia da, porque umiak kantaten dau. Bai, Osea, umiak abesten badau eta gustaten baiako abestia ona da. Hori pretesta ditzotan nik, horretesta, orden, eta bera batzuk, txikitsu da, baina buruz kantaten da, osak izatzen, hori zeo zer esango da. Ella pega itxen dara, pegaditza esaten dana, Hori da, batzutan nola itxen da. Osea, June abesti bat badauko ganera azken badauko abesti bat, bai, eta gainera oso kurioso izen zen, porque orokorrean saiatzen az, eta beti zen dute, nik bihotzetik idazten dutela eta kantatzen dutela holan dalako. Osea, azkenean naz beste batzuen egoeretan jartzen, baizik eta nire barrutik kantatzen dutela, ez? Eta, bueno, kasu horretan oso gauza personaletik xamaritu duin da, eta jende asko kezazta, zuk adirazten duzu sentimendu horrek aitatasunarekiko edo amaitasunarekiko, nik holan bizi izan dut bai neurri batzutan, da, bueno, politxera. Identifikata sentitzen gaila entzuten dugunean, hori egisa. Zelan da prozesu hori abesti bat sortzeko? Esan duzu, normalian zure bizipenetan oinarritzen zara sortzeko, edo batzuk badiraz bai... Bueno, batzuk badiraz pizkat beste leku batzetik etortzen dizenak, baina normalmente nik ulertzen dut, eta nire kasuan musika ez da inspirazio magiko momentu bat, baizik eta nik dedikatzen dut denbora bat hori egiteari. Batzutan etortzen da letra lehenago eta beste batzutan musika. Hau da, barkatu, denbora bat horreri egunean esaten duzu. Nik ordutxo bete edo, ordu erdi egunean horreri dedikaten dut zazu, Bai, etxen dut etxeko lanak izango bolira bezala, baina egize da, ni sinisten dut, ez honetan, orokorrean bizitzan, sormena landu egin behar dela, ez datorrela berez. Badau jente bat, berez sortzailea dana, baina euneko haundi bat lana da. Orduan nik horretan sinisten dut. Eta gero beste zati bat dauko, sormena berez, baina nik entzute dut ez, nengotain musika asko, liburu asko, pelikula asko, ez dakit, iturri asko, gauzak egiteko, eta gero, saiatzen az, pentsatzen hau, zelan ingot, ez dakiz zer, proeba, gero espada ez da gustaten aldatzen, baina egize da, batzutan, berez etorri direla, hau da, zeo zer bizi izan dut, ukitu nahuela asko, egin dut zeo zer horregaz, eta tak, urten jate abesti bat politxe, ezberdina, guztai jatena, eta handik, bastakit gustora egin duten gauza bat izen dela, bai. Komenta dozu, zelan urte bete hartun berri izan dozula, peskatela zaitu, denbora hartzeko, eta hori dena, eta ezke beste lan bat behitzen dozu, zu izatez, bai abeslaria, komposatzailea, eta dana, baina zuk izatez ze ikasi zenduan? Historia berezitsua da, ni izatez abokatu naiz ikasketaz. Gero naiz inoz dedikatu horretara, baina bai karrera egin neban, amaitzu neban karreria, eta ja maiaran esan neban, nik ez dut gure honetara dedikatu, ze ez da nire bizitza, ez dut naz eroso sentiduten, eta esan neban zeo zer egin bidot. Eta hasi nintzen komunikazioan lanean, gero master bat egin edan, gero beste bat hasi nintzen horretan lanean, eta gaur arte publizitatean aritzen naiz. Orduen, esango nuke, gainera publizitatea bai asko gustateiat. Eta egitzen dutena da, gauza bizek batu. Hau da, publizitateako zati bat teknikoa, eta hori bai ondo kontrolatu, ondo menderatu profesional bezala, baina bai beste alde bat artistikoa. Sormena landu behar dozuna, eta bar, orduen, gustora ibiltzen az, gauzak lotzea, eta askotan bai iragarkiak etxen dugu zenean,
musikari garrantzi asko moteotzat, dala gauza bat askotan izten dana galduta edo itxi izen dana galduta gure herri txiki honetan. Igual bigarren plano baten, musika ipiniko gu gero. Eta gure kasuen garrantzi asko moteotzagu eta gustatzen jat, ondo pasaten da. Bueno, argi dauna sortzailea zarela, handik edo amendik, sormena daukazula sobran, ez? Bai, nire neskak esate uste askotan, dagoela teoria bat, pertsona batzuk garunaren zati bat dutela sormenari garatuagoa, ez dakiz zelan esaten den, eta beste bat teknikoa edo zientzia teknikoetakin lotutakoa, niri hori geldi dau. Neuria be hori uste geldi dau. Baina bestie, pilpilean beti. Esan duzu, Euskal Herrian ez dela erreza musikatik bizitzia, horregatik daukozu zure publizitate agentzia hori, eta aparte musika ez da erreza, ez da? Gutxi batzuk bakarrik aldabe bizi hortik. Esango nuke, ego Euskal Herrian, zeberez, ipar Euskal Herrian, adibidez Frantziako estatuan badago lege bat, zuke ez dakizen bat kontzertu emoten baldin badozuz, estatuak emototzu diru laguntza bat, hortik soldata bat kobratzeko. Eta hori adibidez, hemen iruditze zaigu, beste zera bat, nik uste dut sortzaileok gure lana balioan jarrik beharko gendukela eta politiko bai neurri baten aldarrikatu horrek balio badaukela eta azkenean kultura zainduen behar dela. Kultura ez da gauza bat albo batera bota behar dena, sino saldu behar da, inbertitu, potentziatu eta ez gauza inurrun dinot, azkenean zuberoan edo lapurdin edo antzera beste modu baten ibiltzen dira eta eredua hor dago. Eta hortxe dauz. Hori da. Hemen igual Euskal Herrian zer falta da musikan? Falta ez dakit, baina bintzat alde batetik sortzaileok elkartuta ibiltzea neurri baten, nik uste dut hori badala bide bat egiten ari garela batzuk eta egin beharko gendukela. Eta beste alde batetik falta dela implikazio puntu hori inbertitzeko, ez bakarrik arlo publikoetatik, pribatutiko inbertitzeko eta bultzatzeko. Nik gainera esango nuke, are gehiago euskarazko kulturaren alde inbertitzea, bultzatzea gehiago. Bintzat, ikusten dalako, pixkat beti garela nahi pobrea. Gero generitza eta eraikuntza eta antzeko enpresei dirua moteotze, paladak botatze dirua eta geuri ez, orduen hori konpondu behar dago. Kultura garrantzitsua da, eta azkenean kulturak asko inbertitu behar da. Eta kulturak ekartzen daue aberastasuna. Aberastasuna jendearentzat, baina ez diruan, bakarrik, sino beste gauza batzuetan orduen nik uste dut Bilbon gauz, eta ikusten da hori ez, azkenean nik uste dut hortik junbiko zala bai. Euskal musiki asko aldatu da, azkanen urtietan. Gehien bat azken urtietan, ez da? Rapa, trapa, reggae, zelan ikusten duzu hon bilakaera hori? Nik uste dut hori osasuntsua dela, neurri baten, Euskal musika neurri baten izan da, eta izan beharko da, Euskal gizartearen ispilua. Orduan, Euskal gizartea aldatzen doa, eta, zer esanik ez, gu norbanakoen artean erlazionatzeko modu ezberdina da. Lehen zeure bikote bategaz berbaitzeko behar zen duen, telefono hartu, horregatik esatu ja ez nahiz lehen gazte, baina deitxu, bestean etxera, eta beran etxe da magazin berbai. Gaur hori guztiz aldatu da. Eta kanta bat gure bazen duen kopiatu, hartxe ibiltzen zinean irratean entzuten, rek enmoteko, hori erabat aldatu da. Gaur egun doz, horrenbeste plataforma gauzak entzuteko, ez dakiz, orduan ikustot Euskal musika horretara amoldatu edo pixkat egokitu behar izen dela, eta gero gizartearen aldaketa bai, badaude beste mugimendu batzuk, hiritik datozenak edo bere garaian nik askotan irakurri dut ez, Benito Lertxundi hasi zenean gitarragaz joten, izan zala gauza bat oso ezberdina, porque ez egoen ohiturarik horrelako gauzak itzeko ez, gaur egun baten batek trapa egiten dauenean edo rapa egiten dauenean, hor dauz, arren beste nisituitasuneri gorkasua, jende hasi dela horrelako gauzak itzen. Ez que egia da onarte igual, Euskal musikan oso tradizionalak edo garila, eta zagitzen dugu izaten nik uste, betiko musika edo euskal roka, edo pop, edo pizkat edo folk, pizkat hor gelditu garela, eta ja, rapata, euskeraz,
pizkat kosteitzen dela, baina, bueno, evoluzionaten doia dana, eta hasi dira, zuk esan duzu bezala, talde ezberdinak urteten. Bai, esan daku, azkenin zuta garras izanean bebai heavy metala hitzen, izango zen bebai piston apurketa, ez? Eta bero berritxarrak etorri izanean, edo beste talde batzuk etorri izanean, bebai. Nik uste azkenean musika dela hori, gizartearen ispilua eta neurri baten behar dagoela bebai, gizartean aldaketa horreko, neurri baten bideratu eta musikaren aldetik islatu eta zabaldu. Euskal reggaetoia, adibidez? Egungo da, zerbaitik ez? Nik uste azken genero bat ez da txarra berez. Generoan atzeti dagoena, agian izan leike, kritikagarria ez? Orduen hori beste modu baten leike, baina zergatik ez euskal reggaetoi ekologista eta ezberdina eta beste balore batzuk transmititzen, azkenean nik uste generoa aldatu leikela eta barrutik beste modu baten, beste balio batzu zabalduz. Zu zeu, ze estilo, folk, swing, olako, ikusten duzu zeure aldaketaren bat beste estiloren bat erengo zendukela, edo? Bai, egia esateko, ni gustatu izan jaten musika beti izen da, kantautoren musika edo nadalako, baina hori azkenean da saku oso handi bat, azkenean da emakume bat edo gizon bat bere gitarrarekin edo pianoarekin abesti batzuk zabaltzen. Baina hor barruen popa edo folka edo rock and rolla segatik ez edo bluesa edo estilo asko horren barruan sartu leikesenak, ez? Ze pasaten da, nik nire musikarekin hartu gotezela abesti batzuk eta moldatu dutez genero ezberdinak, badego beste batzuk izena bossa nova bat, beste batzuk izenak swing bat, beste estilo batzutan bebai bluegrass, azkenean ez da Josu Bergara egiten duela musika hau. Ezagutzen ez dagoenarentzat edo kanpotik ikusten dagoenarentzat esango dago kantautore bada, izan leike, baina nik esaten badutzut bebai Eminem, esango ez da zu rapero bada, baina batzuentzat izango da rapero bat, beste batzuetan izan rap barruen beste estilo bat, ez? Orduan, ni zabali nago beste gauza barrizek itxera, eta hori, nahi igual kanpotik ikusi leike dagoela sako baten barruen, baina saiatzen az, neurri baten bintzat. Igual egun ematen reggaetoia be. Igual, ezin bate daki. Pero trapa. Hori da. Ondo. Zenbat kontzertuen mondozu, gutxi gora bera badakizu, zenbat? Zenbatu, ez dute zenbatu, asko bai. Egize da, zin nintzanetik, azkenean baldintzak edo iaia edonon joten eban, taberna, ez dakin nun, jote ez zen, eta gero joan naiz pixkat bai nire baldintzak sortzaile moduen eta nirekin batera doazenen baldintzak zaintzen eta pixkat duintasun bat bilatzen eta saiatzen gara aukeratzen. Beti ere gure konpromisua hor dago eta askotan lekuak kontzertuak moten duguz gauza baten alde edo nadalakoa, baina saiatzen gara aukeratzen pixka, baina kontzertuak zenbatzen baldin badotez, ez dakit, esango nuke asko dizela, ez dakit. 300 kontzertutik gora seguro modotezela. Eta Euskal Herri, Espainia, kanpuan ibilizarien? Bai, hain buruz ezin izela, Euskal Herrin dakit zenbat herrita, baina mordo. Eta hori oso politxa da, porque askotan hori kotxien, igual familia gaztakiza, eta zatezte, ez duzu behar GPS-a hona etorteko, ez que etorri noz. Claro. Etorri noz, eta gainera, gabaz, eta kinora, erromeri taldetan ibiltzen dizenak, gu baino askoz gehiago, baina egize da askotan mugitu zelaz. Eta Euskal Herritik kanpo, adibidez, herrialde katalanetan, Bartzelonan, Gironan, Valentzia inguruan, Alakanten bebai kontzertuak emotezela hainbatetan, 6 bider edo junaz handik aldera kontzertuak emotera, Madrid aldera bebai 3 bat bider joanaz, Londresen bai egon nintzen, bentsat ibilinaz. Badekote olako proiektu bat buruan Ameriketako estatu batuetan kontzertu batzuk emoteko, aspaldi, zen nire amaren aitzitze, eta nire aitzitze bertan jaioetako da. Ameriketan? Bai, aida jora junzan hartzai, eta zekizer, eta aitsitzen aitze bera junzan hartzai, eta bera berton jaio zen gure aitzitze izana, eta beti ukidot harremana eta dekot familia bertan bizitzen, eta arduen, gustako esaten. Oindala urte batzu saiatu nintzen gauza bat itxan, azkenean esan urten, baina pendiente dekot, kontaktua dekot, Orduan igual disko berri horrekin, aprobetxata? Agian, bentsat aukera. Batez be, eta batzutan igual ez dut urtaten ekonomikoki oso potente, baina gehien bat da bizitzen dozulako. Azkenean, eta gure lana bebai da, gure lana edo gure
beharra bai, neurri baten izan behar da bai euskal kultura zabaltzea. Claro. Kanpora ateratzea eta besteak ere gu zer garen ezagutzea. Eta nik uste dut hori garrantzitsua. Eta norberak bai bertara doinean azkenean hartzen da bena, Hori da, hori zalantza barik. Azkenean, adibidez, Valentzia aldian lagun bat ineban, Pau Alabajos, beragaz kanta ezberdinak egin dutez, eta asko ikasi dut. Asko ikasi dut hango kultur mugimenduaz, eta eurek be hona etorri dira, eta azkenean hor aberastu ditzen da, asunto. Zein da eskenatokirik holan gogokoena zutzako, gehien gustatzen jatzuna? Nire herrikoa. Zeure herrikoa, iakua. Bai, igual baldintzen aldetik ez da gauzarik onena, baina hor familien zauz eta jendeari, behitu, badau gauza bat erdea esaten dana, nadie es profeta en su tierra, hori esaten dana, ez dakizela esaten dana hori euskeraz, baina nire kasuan kontrako izan da. Ni beti sentidot herriaren laguntza eta bultzada eta atzetik jendia ezen gustate jaten, eta hori netzat beti izan da oso baloratzen duten gauza bat. Eta egonaz, ieko jasetan urtero konzertu bat eitzen hasi nintzanetik. Urtero. Zeka 14 urte daroazuz? Bai. Iako jasetan? Paroien kendu neban, baina bestela urte guztietan kontzertu bat eman dut, eta beti jendea etortzen da oso gustora eta bentsata oso berezia. Porque azkenean da modu bat eskertzeko euren laguntza eta euren bultzada egunerokotasunean. Berotasun hori ez da? Bai. Gabonetako abesti hori etxe honetan? Bai. Etxe honetan abesti egin genduen, pixkat, nire kezka zan Gabonetako abesti guztiak erlijiosoak zirela. Eta esan eban, zergatik ez dugu itzen zer ezberdina. Eta gero bebai, gero Gabonetan beti dago ikuspegi oso komertziala edo materialista, ez? Eta esan eban, hau beste modu baten azalduko bagendu, eta nire herrizen Gabonak oso berezia dire, niri gustadiatez kalean eitzen dizelako. Etxean bebai, baina kalean ospatzen da, kesi Olentzero, Gabon Sarregunean bebai egutegiak erre, horre gauzak ezberdinak, ez? Eta nik hori asko baloratzen eban, ia zelan lortu egin gen hori azaldu beste modu baten eta kantia horregatik egin eban. Etxe honetan. Etxe honetan abesten da. Eta hoen bitu zen bat erretxan abestudan. Bai, gainera kantaren estribilloa eitzeko, gure amumaren etxean, eguan baserri zen olako esaera zar bat jarrita atean, gaur egun gure etxean dagoena, eta jartzen du, etxe honetan sartzen dana, etxekotzat hartzen da. Eta hori da abestiaren letra. Politxa da ez hori. Bai, ze azkenien lotura hori dauko horregaz, eta gero bai beste lotura badauko errefusiatuen asuntuagaz, eta horregatik ulertzen eban. Azkenien da ateak zabaldu eta Euskaldunok beti izango gara horrelakoak neurri baten, ez? Ez dakit, niri hori irakatzi hostia etxean. Ez bintzat kanpotik datorrena ondo hartzen. Hori eta horregatik eban abestia. Eta ez da bakarra, zoin beste proiekturen baten zagoz beba izta, herrirako abestiren bat, enterana sorti? Bai, banabil egiten herrirako kanta bat, herrizen abesteko jaietan. Kanta bat herriku, berez, herrian herriko jaietan abesteko kanta bat errekagunean, eta, hortxe gabiz, eta, jendeak ondo hartu dago. Ikusiko gu gero abertzeelako bide hartzen dagoen, baina bintzat gustora itzen danean, erraz, urten dira gauzak. Esan duzu, eskenatokirik gogokoena dela zeure erreza, ez? Bai. Eta badaukazu miresten duzun musikariren bat, edo egunen baten gustako jaten honea zeo zer egitea, edo? Bai, asko. Adibidez, Euskal Herritik kanpo beti izan dut gustatiatela asko, Glenn Hansard, Damien Rice, horre musikariak asko gustatiatez beti. Estiloa, eta gero hemen Euskal Herrian badaude asko, batzuekin lortu izan dut, adibidez Mikel Márquez egaz aspaldi gustatu jate, eta kanta txikien indarra diskoan berak parte hartzen da nire kanta baten, eta gero asko dauz ez, gustatu jate zelan egiten da beren gauzak, eta jarretze dutena euren bidie. Azkenien, nik uste kulturan inorrez dela guztiz originala eta jasoa, sino azkenien egiten duguna da mailegu bat izango bezala, entzun gauza ezberdinak eta gero gurera ekarri neurri baten, ez? Orduen sinistu dut horretan, azkenean iturri ezberdinak hartu eta bestiena transmititu neurri baten. Zuri Josu ze gustako jatzun lortzia, ametzen bat badaukozun musikarekin lotuta dagona?
Bai, bueno, gauza batzuk lortu izan dutez. Adibidez, lortu izan dute nolabait errekonozimendu bat leku batzutan, bide asko, nik ez dut sinisten horren beste helburuetan, baizik eta bidean, eta hori lortu izan dut. Ez dut guzurrik esango, bai, gustako jaten, gehiago zabaltzean ere musikak gehiago entzutea eta bar, baina orokorrean oso gustora nago egindako agaz. Eta batez be gustako jatesan, Josu Bergara, eta beti sinistu izan dut horretan. Ez horren beste pertsonan edo nire buruan marka bat bezala, baizik eta gehiago kanten indarra horretan. Nire leloa, edo ez dakit zelan esan, baina eskenean eslogan moduko bat ineban nire musikarako, eta esan kanta txikien indarra. Eta horretan sinisten dut. Azkenean kantak euren bizi hartuko dabela eta euren bidea ingo dabela. Adibidez, etxe honetan abestiagaz pasada gauza oso polita. Eta izan da, Euskal Herriko hainbeste herrietatik idatzi ostela, baimena askatzen kantateko eta ez dakiz zer, ni adibidez nire kantak zabali eduko da, lizentzia libreekin, eta eske horretarako dauza kantak einde, eta biali oste orkesten berzinoa, jendeak kalean kantaten, bandak interpretatzen kale ezberdinetan, ez dakiz bat herrita, baina pasada bat, igual 20 herritik gora, eta jendeak bideoa bialtzen, eta netat hori da, izan da, esperientzia oso politxa horregatik, azkenean ikusi hotelako, benetan gauza bat nik egin dutena edo gure talde bat egin dugune itxian zabaldu indala eta bere bizi propio hartu dagoela. Ez que ze politxago, norberak sortutako zer golan zabaltzia, Hori da, netzat ez da ingarrantzitsua musikatik bizitza edo bizitza, nik nire bizitza daukotein da eta nik posi nago horregaz. Orduen netzat garrantzitsuagoa da benetan koherentea izatea, posik bizitzea eta gero, amentik 1 urtera, jendeak esaten badago, Josu Bergara, segaz lotzen dut, lotzen dut iagaz, lotzen dut herriko musikagaz, lotzen dut euskaragaz, eta listo. Hori da guztatik jatena. Ondo, eta abestitxo bat edo... Venga. Abestiko zenduko erutzako? Bai, problema barik. Gitxarri ekarri duzu. Ekarri gitxarri, Bapatean agertu zinen, ta geure mundua goitik bera aldatu zenuen. Zeure begi haundi hoiekin, geure bizitzari buelta eta buelta ematen. June, gauero ipuin berri bat asmatuko neuke. June, gauero ilargi bete. Printzesa izan, baino beto libre izan zaitez, zu gure dosune izateko. Etorkizunak entzun ondo ez deuko mugarik, eta zeure eskuetan dago. June, gauero ipuin berri bat asmatuko neuke. June, gauero ilargi bete. Ai, zelako politxa. Zure alabiarien jako abestila, ez da? Nik uste dut, gaurko elkarrezketa bukatzeko perfecto geratu dela. Eskerrik asko, oso gustatu. Bueno, Josu, hemen daukagu zure azken diskoa, 2018koa, baina ia 2020an edo... Ia ba, ez dakit 28 bat izango da, baina etorriko da. Zain egongo gara, eskerrik asko da nahitxik eta jarraitzu baino, ondo? Mila esker, daurrengo arte. Gaurkotasuneko gaiak poltsikoan. Aldizkaria ostiralero doan eskuko telefonoan eta tabletan. Deskargatu aplikazioa. Egin txap. Irakurri, ukitu, ikusi, entzun.